Nire egun hauetan unibertsitateak exigitzen didan lan karga, goiz eta arratsaldez lanean ibiltzeko beste da. Horrek eragiten didana da nik ezin izatea bereizi muga bat nire denbora pertsonalaren eta nire lan denboraren artean, ze azkenean nik ez dut inongo baimenik sentitzen atseden hartzeko. Horrek murgiltzen nau dinamika baten, non nik ilusioz eta gogoz hartu nahi ditudan ikasketa hauek, gainetik kentzeko asmoz besterik ez egitea. Teoria atletiko ondo ematen doaz klaseak online bidez, bai egie da praktiketako egoerak gehiago arduatzen doztala. Nire kasuan aeroportu hartu joan barnaz, eta ontsa aeroportua itxite dau, eta seguranik galitu barko na sortze da guztian, galdutako ordu guztiak berreskuratzen. Ia laster gauzen eta egoera hobetzen dan. Agur! Nire gehien kostatu zaidan izan da, nire lan espazioa eta nire espazioa bereiztea, eta horregaitik arazoak izan dit lanean jartzerak orduan eta ikasterak orduan. Azkenik egia da bebai, azterketa finalei begira, pizka bat urduri nabilela, nahiz eta pertsona urduri hasi izan, eta ez dakidalako nola joango diren, nolakoak izango diren eta konexio arazoak egongo diren ala ez. Hasieran hau ezitzetan gustatzen, ez genekielako oso ondo irakasleek nola balatuko duten edo gure ikaskuntza prozesua nola jarraituko duten, baina EIKTen bitartez eta beraiek eskaini dizkiguten laguntza itzelari esker, lortu dugu gure ikaskuntza prozesua aurrera eramatea eta azkenean titulua lortzeko aukera berdinak eskaini dizkigute. Naiz eta konfinamenduak praktiken erdialdean harrapatu, ez da arazo larra handia izan guretzat, plataforma digitalak eta telebatxarrak egitera oso ohituta gauzelako, maizuek ere proiektua egiteko telebatxarrak eta eukin dugu saiekin badan aurrera joan eraman ahal izateko, eta ezer gutxi gehiago, agur eta animo asko. Egoera hau hasi zenean, Bulgarian aurkitzen nintzen Erasmus programarekin, eta egoera dela eta etzela bueltatu behar izan nintzen. Orain, hango irakasgaiak jarraitzen ditut online bidez, eta egia esan gustora sentitzen naiz, baina era berean, irakasleekin daukagun hartu emona eta harremana ez da oso estua. Ikasle bezala, nire ustez itxialdi hau nahiko eramangarria izan da, gure irakasleak etengabe egon direlakoa deitzu eta gure gainean eta azkenik sukarlo bat errezago eramaten duzulako horrela. Eta nire kezka nagusia edo izango zen orain azken buelta honetan ea gure segurtasuna bermatuko den. Itxialdi hasi aurretik ni praktiketan ibilinaz, hain bertan bera geratu direz. Eskolagaz harremanetan jarraitzen dugu, jakiteko zer baliabide da bizan erabiltzen ta holan. Eta nik zorionez ez dut ezeukin klaseak online, eta etxean egonaz praktiketako lana egiten, eta TFG-a. Eta enkezka nagusia da, IETFG-a zelan da nos aurkeztuko dugun. Gure egoerari dagokionez, apur bat galduta gabiltza, ze informazio asko ematen digute, eta aldi berean ez ebez. Irakasle gehien laguntzaz, aldugun moduan erabaten gabiltza. Aipatze aldera gure irakasle gehienak medikoak direla eta ulertzen dugula egoeraren ondorioz osasun zerbitzuetako langileek pairatu dituzten lan gainkargak, hala eta guztiz ere iruditzen zait zenbait irakasle gurekiko zuten konpromesua albo batera utzi dutela, izan ere bide telematikoz jaso beharko genituzken klase gehienak ez ditugu jaso, eta beste urte batzutako apuntetaz baliatu behar izan gara irakasgaia aurrera ateratzeko helburuarekin. Eta era berean iruditzen zait ezarri dituzten ebaluazio irizpideak ez datozela bat bigarren 4 hilabete honetan jaso dugun irakaskuntzarekin. Ez ditut klase onlineak egiten, baina gradua oso praktikoa izan arren lan teoriko asko eskatzen dizkigute. Eta egoera dela eta goizez eta arratsaldez lan egitea suposatu dit. Eta gauzak normalizatu arte, espero dut ondo egotea. Momentu honetan gehien kezkatzen gaituena hori da nola ikastetxe modu ezberdin baten emon direz klase telematikoak eta hauek ebaluatzeko egongo diren irizpide ezberdinek beba izan eragingo duten guk urrengo urtean gure dugun karrera aukeratu ahal izateko. Nire kasuan uste dut irakasle batzuk bai egin dutela ahalegin handia klaseak ematerakoan, baina azterketei begira arazoak egongo direla uste dut eta horregaitik urduri gabiltz bat. Online bidez jardun da, inbar dugun esfortzu handiagoa dela eta batzutan esfortzu horrek ekartzen dau egotea denbora asko lanak egiten, igual egun osan zehar. Eta uste dut askotan gertatu izan dela priorizatu dutela lana eta entregatzea nire egoera mentala baina. Egia da lehen baino lan gehiago egiten dugule klaseko lan ordutatik kanpo, baina irakasleak behar dut beti laguntzeko prest eta hau dena eramangarria egiten da bile. Eta egoera hau danontzat barria da eta espero dugu harin amaitutea. Niretzako ikasle modun egoera oso zaila izan da, batez ere ebaluazio irizpidei buruzko ziurgabetasuna handia izan delako, da beste aldetik lankarga oso handia izan dugulako nire karreran. Irakasle askok faktore psikologikoak eta fisikoak kontuan izan gabe lankarga hori handiagotu egin dutelako.
Ikasleak eta irakasleak klaseak ematen jarraitu ditu, zailatzen dauzkagun ordutegiak betetxe. Klase praktikoak klasrumetik bidaltzen ditugu, eta teorikoak bideokonferentziekin egiten ditu. Orokorrean uste dut, bigarren batxilergo ikasleak batez ere, selektibitateari begira eta dana, itxialdia ez dela izan bat ere erraza guretzat, pila bandan bialirik egutelako eta ez dugulako inolako argibiderik izan, ja hauzelan joango dana aurrera eta dana. Mugimenduaren eragina desberdina izan da irakasgaiaren arabera. Alde batetik, irakasgaiak eramateko moduan nahiko eroso izan da, bideo grabatuta geratzen direzelako eta dozi momentan ikus daitezkelako, baina laborategira joatea ezinezkoa denez, horrek eragina izan du irakasgai batzuet. Hasieran nire kauze egiten nituen etxerako lanak, baina azterketak gertu direla eta akademiarekin kontaktuan jarri behar izan naz. Guri ja esan ziguten azterketa guztiak era telematikoan egingo genituela, bai partzialak eta bai finalak, eta ni beti, ohituta egon naiz liburutegian ikastera, eta orain egoera berri honetara ohitu behar izan naiz etxean ikasten, besterik ez egolako geratzen.